Isiltasuna mesedez, kaixo nire honder naiz, eta gaur indarkeria matxistari buruzko aurkezpen bat emango dut. Ongi da, hasiko naiz. Gaur egun jarrera ezaguki asko jaso ditzakegu maite dugun pertsonen gandik, edo ezagutzen ari garen norbaiten gandik, konturatu gabe. Askotan pentsatu dezakegu maitasun keinu bat dela, baina honetan matxismoa da, eta hau lehenbailen delitu egin behar dugu. Orokorrean egin gertatzen den egoera batekin hasi gintezke. Zure bikoteak zure mugikorra begiratzen. Norekin zara hitz egiten? Baurenekin gauza dut agertzen ari zait. Ez dira sinisten, seguro bestatekin hitzetan esabela. Ekarri mugikorra. Nik ez dut nire mugikorra eman, gozakazu konfiantzarik. Nor da hau? Hemen motu bat egusten dut. Kelako lagun bat izango da. Maili, ondo zaude, arraro sentitzen zaitut, zerbait gertatu zaizu? Zera, gauza garrantzitsu bat kontatzea zu zait. Esan lasai, entzuteko eta laguntzeko prest nago, badakizu. Hau da, bana, zer uste du honek, Maili, zertan ari zara? Egia da, larun batean biok geratzen garenan ikusiko duzu nolako jarrera duen. Kaixo, Maili, Kaixo. Zarela, nola zizia larun bateta etortzen? Bai, oso pozik nago, bai, ez dut onbararik izan. Eta hori? Una saio gehien gustatzen zuekin egotea. Noiz ez du denbora guztian idazten, erantzun izan dizu. Una ez da, non nagoen galdetzen abizait etengabe, beti berdin egoten gara. Ordan ez erantzun. Rikari zait, ez dut mugikor hartuko. Maili, ez dut zinen txiko nor dagoen zeratzen. Zer da, zer ez zara egiten? Utzi galderak alde batera eta entzun. Normalera iruditzen zaizu mezuak ez entzutea. Momentuan entzun bargeazu, ez zu nahi duzunean. Berak nahi denean erantzungo dizu, gustatu ara ez. Orain irekin dago eta egin beharreko azken gauza mugikorraren menpe egotea da, zure bezu toxikoak erantzuteko. Zu ez sartu, ez dizu inor hitz egin. Negatuta nago zure jarreraz, ez daukazu beste motivaziorik pertsona bati min egitea baino? Utzi bakean, Mailekin hitz egin nahi dut, ademenik. Hemen geratuko naiz, ez dut utziko zuk Maili berriro manipulatzen. Isiltasuna laguntza beharra da.